Forua eta Kortesubiko udalerrietan oinezko eta bizikletentzako pasarela eginez, beste pauso bat eman da Urdaibairen babeserako eta garapen jasangarrirako ezarritako helburuak betetzeko. Eusko Jaurlaritzako Garapen ekonomiko, jasangarritasun eta ingurumen sailaren mendekoa den Urdaibai Biosfera Erreserbaren zerbitzuak sustaturiko obra dau. Urdaibairekin oinezko konektagarritasuna ahalbideratuko duen azpiegitura berdea egiteko ekintzetako bat. Horien artean oinezkoentzako ibilbide bat egin berri da kanalan. Pasarela egokitzeaz gain, aire zabalean utziko da Baldatika ibaiaren ibilgua Oka ibaiarekin elkartzen den lekua. Halaber, Baldatika ibaiaren ertzak leheneratuko dira ibaiaren jatorrizko ibilgua berreskuratuko delarik. Laster, amaituko dira lan hauek, itsasadarraren hegaleko eskerraldeko pasarelaren eraikuntza lanak 109.868,00 euroko kostu izango duela zenbatetsi da. Urdaibai Biosfera Erreserbaren mugikortasun jasangarrirako estrategiaren barruko ekintza da. Obra egindan eremuan, Oka itsasadarreko eskerraldea zeharkatzen duen pasealekua dago, azken urtetan igatuz joan da, itsasaldien eta ibaiaren joan etorrien eraginez. Foruko udalarekin batera egindako lanen bidez, lurpeko uren pasabideak kendu da, aire zabalean utzi da Baldatika ibaiaren ibilgua, ibai ertzak leheneratu dira, bioingenieritzako tekniken bitartez eta ibilgu berriaren bi ertzak elkartzen dituen zurezko pasarela eginda, oinezkoak ibili ahal izateko. Urdaibai Biosfera Erreserbaren mugikortasun jasangarrirako estrategiaren barruko ekintza da, Biosfera Erreserbaren zerbitzuak eraman du aurrera. Hain zuzen, UNESCOren MAB programan oinarritzen dira estrategiaren helburuak. Klima aldaketaren eragina arintzea, emisioak murriztuz, Urdaibai Biosfera Erreserban mugikortasun mantsoa sustatzea, eremua osatzen duten herrigune guztietara oinez edo bizikletaz iristeko aukera ahalbidetzea eta itsasadarraren mendebaldeko eta ekialdeko ertzak lotzea. That's